Iepale, Manuel, zertan egea. Hementxe, ari gara jolasten droneko mapan. Kasu honetan dominioko jolasean, jokuan edo joku motan. Hombre, kaixo Josgel, kaixo, bai. Nire lagunarekin jolasen ari nintzen, Josgel, hemendikan agur bat zuretzat. Kabron. Teko zen bezala hementxe ari gara. Droneko mapan, esan dudan bezala, dominio. Eta, ze armak ditut? Ba, kasu honetan, LSATA eta sekundario edo bigarrengo arma gisa 5-7a. Bai, arma txarra da, baino berdin du. Bai, zue Call of Duty-in ero moda jolastu behar dela. Mentxe, bandera gartzera dedikatu nintzen, zati honetan, jarri dizue dominioko partida erdia, alegia, ikusten zuen zela ronda 1 de 2, 1 de 2. Eta kasu honetan, kontrarioak pixkat kanpeatzera dedikatu ziren hor ikusten zuen zona horretan, eta hor hil egin naiz beren bila jutagatika, klaro, hori ez duzu egin behar, baino ikasi nuen, eta betikan joango naiz, hemendik aurrera, aber beren bizkar aldera edo, eta hotxe, bazpare, granada bota, aber, premierik tokatzen den baino, ez tentokatu. Aurrera goaz, eta goitikan etortzen diren beste kanperoak, egia esan, frankotiradore asko zuen, kontra, hor, ikusten zuen bezala, hilea lehortu dit bala batek, eta hemen txene joa, zeko banderaren bila, eta hortxe. Apunteria mejoratzeko aukera, edo ikasteko, beharra oso nabarmena da, ikusten bezala ez daukat apunteriarik, baina tira, berdin du. Eta hemen ikusten dizue pixka bat mankeatzen, ze Josgelek esan ziren, UAV hori guri aldeketa. Pentsatzen nuen, esmaua nuela botatzeko, baina ez nuen, eta justu zela, disparo batekin edo bala batekin ikusi nuen kontraria zela, baina justu joan egin zen, eta hortxe bukatu zitzaien UAV-a. Aurreko estrategia berdina jarraituz, hor, oantxe konturatu naiz, hor, frankotiraderi pasatu dela, eta saiatzen da drosepa egiten edo buruko disparoa, baina ez da osmatzen den da 5-7-arekin akatzen dut. Eta nire bidea segituz, zeren bila, ba, gizuen dominioko jokua aldeen bandera gehienak harrapatzea dela, eta ez, bi bandera hartu eta beste bandera kontrario irutzi eta jakitea non dagoen errespauna, ez da, hori nire ustez, ez da, jolazteko modurik onena. Ze, dominio esatu bezala, haike dominar las 3 banderas, alegia 3 banderak dominatu behar dira. Gure kasua, horrentxe hortan. Ikusten zenotxe, claro, asako juteak edo rusher edra jolasteak, ba, implikatzen du makina bat bider hiltza, baina berdin du. Ez da gure nahiak gutxi hiltzea, joko honetan ez duelako esatarak baleo hil kopuruak edo hiltzen zaren kopuruaren konputoa, ez da. Kasu honetan banderak aldeen denborak gehiena edukitzean datza. Eta behin eta berriro erabiliko dut estrategia berdina, alegia roboten ondotik pasa, behiko eskarreko bidetikan igo, zeren bila, eta zen egitea pusha edo bultzatzea, hortikan esateratzea, ez? Kontrarioak, alegia spawn trapina, o, bueno, spawn trapina ez, baina hortxe eukitzak numero 5 kontratua. Naiz eta beti ere zeren bila joango garen, bestela, lehen esan dudan bezala, ez ditzateke dominioko. Eta hemen ikusten zen partidako momenturik importantena, hor, taka harrapatu dio, disparatzen utzi, pentsatzen dur errekargatzen ari nahizela, ateratzen da eta balan la cabeza, madre foka, jajaja. Hortxe, guztiz, estuneatuta, 3 pertsona zituzten, bukake, eta holaxe. Orain, aldez aldatuko dit respawnak eta beraz zeren bila nojoa eskubiko aldetikan, leheno juten ari nintzen, aldetik ez beste ondotikan. Kasu honetan, 5-7-arekin rango txikiko, kubritzen nibiliko naiz, eta hortxe joa zeren bila, ikusten dut, ala, bagutxi jo, eta zeren bila. Orgoian badator bat, eta nire apunteria bikainarekin akatuko dut edo ez. Ez, kutsiazo. Oidek egurre jaso nina txikito. Hortxe, Josgel, kaixo, jajaja, ergi. Hemen txen nijoa, orain are bila ze hartuta dugu, beraz, eskubiko atletikan atzera egingo dut buelta, eta ba, ator leheno akatu didana hortxe. Eta hortxe nire venganza, ez? Eta hortxe urrutitikan, pin-pan, egurre. Jaso dudana, jejeje. Segundu gutxi falta era, eta ikusten bezala, 106 o 108 berroita emeretzi, bukatzen du, alegia, gure lana ondo burutu dugun seinale. Eta esan beharra daukat,
ez da agertuko kasu horretan, ze hau zinetik aterata dago, baino zati honetan aurrera nindoen 6 bandera harrapatuta eta 13 pertsona hil eta ni 10 aldiz hilda. Eta horregatik ekarri dizuet. Multijodarean, bai, multijodarean ere jolasten naiz, ez naiz horrenana, baino tira berdin du. Eta hementxe klip extra ikusi, disfrutatu eta aitu. Atención, UAV enemigo en camino.